baino indartsuko itzuli naiz zuek ilusioz dantzan ikustean. Dantza egiterakoan desberdintasunak alde batera utzi eta erki pasatzea dalako buru bakarra. Gaur ere, gogoratu nahi dizuet, zein narro nagoen gure ama hizkuntzarekin egiten ari zaretenetaz. Emakume zein gizon, zar zein gazte, zuek danak euskaraz bizitzen entzuteak guztiz zoriontsu egiten hau. Gure arbasoek preziatuki babestutako altxor hori berreskuratu eta gaur txinport hartatik sugarrak aterako dira. Ze diurri txorpegik ikusten dizkizueran hemendik. Urte guztintzear entzun zaituek Mendurumendikoko bati festa eskatzen. Eta behingoz, hemen dare, Loinez Gaiak! Ziur nago aurten maitasunez da respetuz biziko ditugula festa hauek. Horretarako beraz, aske maite eta aske bizi! Horretarako erreditzagun eraso sexistak, injustiziak, gaitz eta tristura guztiak. Eta gozaditzagun herriko jaiak, maitasunez denok gozatzen merezi dauetan. Eta badakit ez dezutela atsedenik hartuko, Zuen parranda eta festa grinak urtez urtez behazengo kalek astintzen ditu. Baino ez aztu, zuen aurretik beste batzu piztu zutela gaur hemen dugun zua. Gure arbasoek akelarretan zu hau mantendu zuten. Eta gaur zuen txandala! Gozaditzagun festan maite ditugun eta gurekin ez daudenen horez. Beraien harimak gure artean dantzatuko dute eta. Eta orain bai! Azadila